Askatasuna hauan, gure lagunak gogoan, ikus ditzagun geroan, atseginaren beroan, egonek haien esperoan. Ea hurrengoak elarrean, guztiok elkartzen gera. Guztiok elkartzen gera. Ea hurrengoak elarrean, guztiok elkartzen gera.
eta sorginak. Bizi omen ziren, beren 5 seme-alabekin. Gizona kristauna zen, baina Andrea oso gaiztoa. Eta bere umeak inola ere bataiatzerik nahi ez zuena. Halako gau batean, gizonak bere seme-alabak gurdian hartu eta bataiatzera eramateko asmoz abiatu zen. Atxo errenak dabiltz bere aurrean dantzan, gozen neurari laguntzen. Azkenik ere iritsi zaigu, espero genuen udara. Plaza berrian gauzen bat jende, bilduren joño gaur ara. Gauza txardenak aztu asmotan, bota ditugu sudara. Goza ezazue gaurko gau hontaz, urteko magikoena da. Uda garaia iritsi zaigu, ta denok gera alaitu. San Juan bezperak xarma berezi, zera berezi bat baitu. Suaren bueltan entzun ditugu, sorginen 11 aipu. Sua